azkeneko gaztetan hiru langile helera garezen, sortin Nafarroan, haien lan postutan zeuden bitartea, hau onartezina da. Lehenik eta behin gure gertutasuna eta elkartasuna diazen diegu haien senide eta lagune. Istripu baten artean faktore ezberdinak daude, prekaritatea, formazio falta, epien falta, harina, langileon bizita arriskuan jartzen duen sistema kapitalista fina. Uste dugu baliabidea jartzea urgentziakoskoa dela. Inspekzioak patronalak hartu behar dituen neurri kontrola langileok bizitzan daude jokoan. Instituzioek haien erantzukizuna asumitu eta neurriak eta baliabidea jarri beharko dituzte martxan. Lanetik bizirik bueltatu nahi dugu. Aski da, Stop Activities Laborales. Bai, oso kolpe latxa, ez, azkenean herri txiki bat gara, bilan istripu, iruldako, ba, eta gainera hartzen dugu pertsonalki, ez, ezagutzen ditugu pertsona, badute izena eta abizenak, eta herri batentzat ba, bada kolpe handia. Asimilatu behar dugu, uste dut oraindik herri bezala sokean gaudela, oso triste gaude, eta baita haserre. Adierazpen bat egin genuen udaletxeko hiru taldeak, ba, pizka bat eskatuz behingoz betetzea ba, prekarietaterekin bukatzea lehenengo, eta bigarrenik legea betetzea, patronalak bere erantzunkizuna hartzea lan istripuekin bukatzeko, eta aldi berean bueno, ba, egin genituen doluzko bi egun.